Hemen txedugu koi, hilea aldatzeko prez, nik uste bestearekin ez dakit, baina patilekin lana izango ez du, ez? Baiz, hilea motza dauka, beraz aldaketa handiegierik ez da egongo. Zita patilak asko ez ditu zain du, azken aldi honetan. Ja, bueno, patilak konponduko goza purtzu, ez? Eta gero egize da, hori, berak uliedeko lanaiko ondo. Volumena deko sortuta goizen, horren honek besarrea disimula bite hotzaz. Ia paindegira joaten naiz, ian behin edo bilez behin behintzat. Guke balora guguz, iru. Ba, hau izango litzateke bat, ba, bueno, flekillo alde batera jarri eta... Jokatzea horre? Hori da, bigarren hontan adibidez flekillo aurreak adoa, bai? Eta hirugarren hontan izango litzateke horrazkerakin jokatzea, ze bai ikusten nion igual beretzat be, izan daikela interesgarri, ze zelan zoiesen jantzite, ba, igual ez dakit batzar batera, dolako zoze batera baldima zoies, ba, ez dakit, aldo zula, purra jokatu e bai horrazkerakin, igual hau ikustezu larrei, baina bueno. Eta adibidez, berak daukan perillatxo eulitxo hori, aproposa da? Bai, nik ondo ikustet, bai, porque horrek beti lusatu iten dau, bai, eta ondo gentitzen jako, egia esan bai. Usando. Eso da koloreak, eh? Ba, etzeak ejauko, eh? Ez egia, egia da. Bai, bai, itxuroso izateko berezta.